Arratsaldeon eta ongi etorri martxoko ohiko pleno honetara. Hasiko dugu, Kontxi? Mila esker. Gai zerrendako lehenengo puntue da 2025ko otsailaren 24ko aktaren onarpena. Konforme zaite? Aho batez onartuta geratzen da. Gai zerrendako bigarren puntue alkatearen jakinarazpenak da. Ez daukazu ezer. Pasatuko gea hirugarrenera. Barrenkaleko urbanizazio lanetan, Egino maila erekinaren ekialdean dagoen erabilera publikoko plazan obrak egiteko eta zaintzaren inguruko hitzarmenaren onarpena. 1983an ere hitzarmen bat sinatu zen, non nolabait hartotzen zen plazoleta horren jabetza pribatue, baino erabilera publikoa edo izango sola. Nuain, berriro aktuazio txiki bat edo behar da etxuran eze plazoleta horretan barrenkaleko urbanizazioekin batea, orduan hitzarmen berri bat sinatuko litzake jabekin, berriro aitortuz eta espresuki jasota utziz, lehen erabat jaso gabe zegoena, plazoleta horrek erabilera publikoa izango dola. Proposamen izango litzake hitzarmen hori onartzea eta alkateri ahalmena ematea hitzarmena sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Laugarrena, Bergarako udalerriko kanpo argiteriaren instalazio publikoak berritzeko proiektua IDAEK egindako dirulaguntza deialdi publikora aurkezteko Deba Goieneko mankomunitateari behar duen kudeaketa egiteko ahalmena ematea alkateak 2025ko martxoaren 17an emandako dekretua berrestea. Beste mankomunitateko beste udal batzuekin batera, Bergarako udalak eskatu do mankomunitateen bitartez dirulaguntza bat, izango litzakela mailegu bat interesik gabe, kanpoko argiteri publikoa aldatzeko. Bergarako udalak eskatu dona, gero emango diguten ez dakigu, baina eskatu dona da 1.750.927,73 eurokoa, euroko laguntza ematea, mailegua interesik gabe ematea, eta konpromisoa hartzen deu, kontrati izenpetuko donaz, udal guztien izena mankomunitatea izango danez, guk gure zatiari dagokiona ordaintzeko mankomunitateari. Orduan, erabakia dekretu sartu zen presaskoa zalako eta epe batzu bete beharra zerelako, eta proposamena da erabaki hori baieztatzea. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Bosgarrena, portaera desegokiak lan jasarpena eta jasarpen matxistaren prebentziorako protokoloa. Protokolo bat landu da, lan jasarpena eta jasarpen matxista prebenitzeko, eta dokumentu horretan, portaera desegokiak lan jasarpena eta jasarpen matxista prebenitzeko prozedura espezifikoak definitu dira, eta aldi berean jasarpen hori jasan duten personen kexak eta reklamazioak bideratzeko ibilbideak ere ezarri dira. Proposamena da protokolo hori onartzea. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. Seigarrena, lanpostuen zerrendan aldaketak jasotzeko proposamena. Lanpostuen zerrendan proposatzen da ofizial lorazain plazetan bigarren bat utzik aitortzea, kamioi garabi gidarira bigarren jarduerarako gordeta ustea, eta kamioi gidariei C gehien gida baimenak eskatzea lanpostuen zerrendan jasotzea. Hori da planteatzen dena. Onartzaren aldeko botoak, aho batez,
Onartuta geratzen da. Eta astuintzat parkatu esatea, nola kamioi gidare lanpostu bat gordeko litzeken bigarren jarduerarako besta bat desagertu ingo litzeke, osea, jarraituko genduke bi gidariekin. Vale. Etxeko laguntza zerbitzuaren kontrataziorako deialdi arautuko duten baldintza administratibo eta tekniko enpleguen onarpena. Lizitaziora deialdi bakar batean, ateako lehek alde batetik etxeko laguntza zerbitzua eta beste alde batetik erabilera anitzeko etxe bizitzan zerbitzua. Kontratu ateako litzeke urte baterako luzagarria beste urte batez, lizitazio oinarria izango litzeke etxeko laguntza zerbitzuan 1.999.808,44 euro euneko lauko bez barne, eta erabilera anitzeko etxe bizitzan 31.208,0 euro bez barne. Gero, orduko presioari dagokionez, laneguneko orduak, ordainduko lieke gehienez, 33,08 eurokin gehi beza, eta igande eta jaiegunetako orduak 40,02 euro gehi beza. Onartzearen aldeko botoak? Barkau. Bueno, atzaldeon. Gizartean gehienguak bere etxean bizi nahi izan arren, kasu askotan zailtasunak dare. Eta horretarako, etxean bizitzen jarraitzu ahal izateko etxez-etxeko laguntza zerbitzua daukagu. Zerbitzu honen helburua da, pertsonak edo familiak euren etxietan oinarrizko premisak estalitza bizi izaten jarraitzea. Zerbitzu gisa 200 bergatarre jasotzen dabe, eta azken 10 urtietan 175ko igoera auki dau zerbitzuak, eta zerbitzu honetara bideratzen den diru kopurua bikoiztu baino gehiago da epe horretan. Azken egunetan eta gaur dakargun erabaki proposamenan arira, entzun dut zuegu esaten, zueko posizioak egindako proposamenak aintzat ez hartzia eta zerbitzua bere horretan etaratzia aurpegiratu dozkuzue. Baina bergararrei azaldu beharra dotzagu honen arrazoia. Batetik, gaur egungo abiapuntua zein den argitzu nahiko ginuke. Etxez-etxeko laguntza zerbitzua erabiltzaileen aldetik positiboki baloratzen den zerbitzua da, eta azken urtietan gorakada handixe izan dabena. Baina ez dugu ahaztu behar desberdinei erantzuteko erraminta bat gehiago dela erakundeetatik eskaintzen ditugun aukeretan. Eta bere azterketa marko orokor horren barruan egin beharko dela. Eta zerbitzu isolatu bat bezala planteatzea hankasartze bat izango litzake. Hori dela eta zerbitzua optimizatzeko aukerak aztertzea ezinbestekoa da, baina marko orokor batian. Ezin dugu ahaztu, oingo zaintza eredua agortuta dagola eta 21. mendeko erronka nagusienetako bat zaintza dela. Pertsonak erdigunean jartzea beharrezkoa dela esaten dugu, baina zer esan nahi dugu horrekin? Pertsona orok erabaki beharko lukela nola bizi nahi daben. Eta horretarako, oin eskaintzen dugun eredutik, hau da, zerbitzuak eskaintzetatik, biziplanak eskaintzera pasa beharra daukagu. Eta guztion bizitzak erdigunean jarri behar dugula esaten dugunean, ezin da etxez-etxeko laguntza zerbitzuko langileetaz ahaztu. Denok daukagulako zaintzarako eskubidea, baina beste pertsona baten eskubideak kaltetu barik. Hori horrela izateko ikuspegi feminista eta antiarrazista txertatu beharra dugu. Eta hau guztia gutxi ez balitz, zaintza plana beba daukagu eta guztia kontutan izan beharra daukagu. Beraz, argi dago eredu aldatu beharra daukagula, eta ereduak aztertzen hasi ganean, batartian oinati, horixo, usurbil, konturatuga uste ginoana baino lan konplexua dela eta sakontasun handiagoa daukala. Horretarako lehen urratsa hasi gaitzen.
gizarte zerbitzuen egoera, gabeziak, indarguneak eta beharrak aztertu. Eta zerbitzua indartzeko eta hartatzean aldaketak egiteko urratsak hasi ditugu eta emaitzak argisak dira. Aipatutako eredu aldaketa ez da soilik plegu batzuetan jasoko dana, asko sakonagoa da egin beharreko aldaketa, eta hasteko politikarixon, langileon eta oro har gizartean ikuspegisa aldatzea eskatzen da. Esan bezala, inpaktu handiko erabakiak hartu beharko ditugulako. Eredu aldaketa hau gizarteakin batera itxia nahi dugu, batez be adineko pertsonekin. Horretarako, adintarte honekiko ahalik eta gertuen egoteko erramintzak sortu ditugu. Besteak beste, adineko pertsonen kontseilua indartu, bakardadearen proiektua, gizartearen kohesiorako pausuak. Biderik zaiena da eraldaketana, ausardia eskatzen da belako, ikuspegi kritiko bat eta erabakiak hartzen jarraitzeko borondatea. Eta horretarako, bidelagun izateko borondatia erakutsi dozue, eta eskertzekoa da, danon artean itzen dugun aldaketak aberatzauak eta iraunkorrauak izango dielako. Me esan duten moduan, honekin guztiak hasi aurretik gizarte zerbitzuen egoeria aldatzea beharrezkoa zaukagun. Bestela, ezinezkoa zalako, bestelako ereduak aztertzea eta gutxi hau aldaketak planteatzea. Horregaitzik, oingo plegu hauek atera behar izan dugu, abuztuan bukatzen dalako gaur egun daukagun kontratua. Kontratu berriza bat gehi bat urteko iraupena izango dau. Hau da, gutxienez urtebete eta gehienez 2 urte. Beraz orain, gizarte zerbitzuen egoera hobetuta, lanian jarraitzu beharra daukagu etxez-etxeko laguntza zerbitzu eta gizarte zerbitzuetako kartera orokor hobeago bat eskaintzeko. Elkarlanak koordinazioa eta adostasunak lortzea dakar, eta horretarako ezinbestekoak dira malgutasuna eta moldagarritasuna, baina batez be prestutasuna. Saiatuga eta ez behin, elkarren arteko bilera egiteko data jartzen. Indako pausuak azaldu eta hurrengo pausuak guztion artean zehazteko helburuakin. Baina ez dugu egunik jartzea lortu. Beraz, guztion erronka izango da, elkarlanerako bideak zehaztia eta elkarlanerako adostasunak lortzea. Kontxinipe bai igual ontsen, bai, entzuten da? Batzaldeon. Eskerrik asko ziortza azalpene gaitxikan. Eta, gero pentsatzen eban gure postura azaltzia, baina, esan orokorrian, eta betxu, azalpenak jasota orokorrian eta portzentai oso altuan, ados garela, orokorrian, baina, gaur plegu batzu gatoz boskatzera, bordan, Ni bai hau esan eta gero hasi nahi dut esaten, sorpresa hartu ginuala etxez-etxeko zerbitzuan lizitazio berrirako pleguak onartzeko asmoa ontzen martxuan zeukazuela. Ze bai, joan zan urtean uda berrizan, ez dakit maiatz inguruan usten dozala, baina uda berrizan bilera bat euki ginuan, eta orduan bai, blusatu, ero partekatu ginuan danok, eta gu bai blusatu ginuan gure prestutasuna, gai honen inguruan elkarrekin lana itzeko, badakit plegu batzuk ez dirala etxeko zerbitzuan antolaketan oinarrixa, hor lanketa bat egon behar dela, baina azkenean lanketa horren emaitzak pleguetan ondo egon behar da jasota gero zerbitzua nahi dugun horretan lotzeko, ez da. Beharrezkoa ikusten ginuan, eta pentsatzen dut danok, ikusita indarrian zekauzen, ordakauzen kontratuan noiz amaitzezan, denborakin eta elkarlanian gaur egun dauden beharretara egokitutako plego batzuk lantzen joatia batera. Ordutik ona, egisa da, hainbatetan galdetu izan dugula, gaia nola soian eta elkartzerik izango ginuan, esan dozu zailtasunak eduki ditugula elkartzeko, baina informazioa ez dugu jaso, ez dugu partekatzeko aukera eduki behintzat. Denbora pasatzen joan da, eta martxua heldu da,
eta esango nuke ezer partekatzeke gaur pleguen onarketa datorrela plenora. Badirudi printzipioz urtebeterako, eta aber holandan, ze azkenian urtia bizkor juten da, eta gero bizkor ez bagara jartzen lanian, beste urtebete luzatu leikez egoera honetan. Azkenian, nik ero gure aldetik bai esango nuke urtebete galdu dugula, zuk bai esan dozu azterketan hasi zariela, baina guk gaur arte behintzat ez dugu jakin, eta gure sensazioa da lan aurreratzen bai joan alginala, eta horren ondorio hobekuntzak jasotzen ez daben pleno batzuk onartuko dirala, eta dinota onartu azkenean gehiengoakin gaur onartu ingo diralako. Esan Eusko Alderdi Jeltzaleko taldetik beharrezkoa ikusten dugula etxez-etxeko zerbitzua berrikustia, pertsonen beharreri egokitutako zerbitzua eskaintzeko. Etxez-etxeko laguntza zerbitzua indartzia eta pertsonak dauken beharreri zuk esan dozun bezala erantzun behar jakuelako eta horren ardura guria hemen daukagulako. Eta benetan, zintzotasun osoz dinotzuet zaintza da non gauza dala. Eta hor esan dozun elkarlan horretan gube bai parte izan behar garala. Eta lan hau danon artian egin beharra daukagula argi dakau. Eta aurre ikusten dozuen urte bete hori ez da din gehiagora luzatu, berriz, eskatu ero eskaintzen dugu elkarrekin hasi gaitzezela lanian. Azterketa hori eitzen hasi baldin mazarete partekatu, eta azterketa horretatik urtengo dira gaur egundaren beharrak, eta zerbitzu horretara egokitu behar da. Eta ados esan dozunakin, ez dala irla bat, baizik eta hor, modan dago, ez dakit ez dut ekosistema hitz esango, baina hor dana lotu beharko dugu eta saretu beharko dugu. Eta hemendik EAJ aldetik elkarlanerako gure prestutasuna luzatzen dotzuegu berriz be. Oso laburre bosketara pasa horretik, baina aitzatoz moda nointxe eta ekosistema edo zaintzan ekosistemak esango nuke moda baino gitxau bihar bat sortzen da biela eta nabarmen diela, eta zentzu horretan ziortzak esan dabe moduan gabitzela pausuak emoten, bai bakardaian inguruan, nausien kontseibia sortuaz, eta pauso batzuk emoten momentukoak, beste batzutan hausnarketa sakona haua biadaben aldaketak emoten bai gizarte zerbitzuen funtzionatzeko moduan, bai antolaketa fisikoan inkluso eta horren ezagutza baukazue, eta norabaitz hortan sakontzen jarraitzu beharra daukagu, eta horren artian, etxeko laguntza zerbitzuaren berplantamentu edo aldaketa biharrak egongo die, eta horri oso konstientega eta bai gainean dago. Baina ez da insinuan moduan plegu honek erramintxa bat die, zerbitzua gaur egun erabiltzaile pila bat daukan eta ondo balorauta dagona, erabiltzen jarraitzu izateko hausnarketa horretan sakontzen duen bitxartean. Ez da ibarik, plegu honek beharrezkoa die nolabait zerbitzu horrekin funtzionatzen jarraitzu izateko. Bai, horrekin ados, baina, guk bai faltan bota dugu, gube bai plegu honek aurkeztu aurretikan, lanketa horren, ez dugu lanketa hori bizi izan, ez dugu lanketa, egon baldin bada lanketa horren parte ez dugu hartu, eta gu bai pentsatzen dugu, zerbait egiteko aukera izan bagenu, bagian plegu hauek aberastu hauak egon izango alzirala. Plegun gaiuk informazio mantzaizue. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da 9 aldeko botokin eta 5 aurkakokin. Boto azalpenik, ez da, horretik. Gai zerrendako 8. puntue, da 2024ko laurrogarren hiruhilekari dagokion aurrekontuaren ejekuzioa. Besterik gabe da berri ematea, zuek danoke jakitun izateko. Zosa esan dizu, aurra segiko dut. Eta 9. baita berdin, berankortasunari eta ordaintzeko bataz besteko epeari buruzko informazioa
laugarren urteko, laugarren hiruhilekoari dagokiona, eta bataz besteko hori da 3,75. Besterik gabe jakitun izateko. Eskaera eta galderen puntura pasa baino lehen, proposatzen zaizue beste gai bat aztertzea. Udalaren jabetzako lurzati bat banatu eta bere kalifikazio juridikoa aldatzeko espedientari hasiera ematea. Gai hori aztertzearen aldeko botoak? Hau batez, hori onartuta, puntu hori aztertzera pasako gineke. Udala horra hartzamendi da 36.358 metro karratuko azalera duen terreno baten jabe, erabilera publikoari atxikituta dagona, eta plan generalen azken aldaketan hortik aurrikusi izan 1.906 metro karratuko parsela bat erabiltzea babes ofizialeko etxebizitzetarako. Orduan, proposamena da segregazio hori onartzea eta kalifikazio juridiko momentu honetan, esan dian bezala, erabilera publikoko ondasun bezala dagonez patrimonial bihurtzeko espedienteari hasiera ematea. Onartzearen aldeko botoak? Batez onartzen da. Eta azkena, eskaera eta galderak. Argitzaren kontxe barkatu, aipatozu patrimonioan esango nuko obari publiko moduan planteatzen da, ezta? Patrimonia da aipatu oso, zuzena da? Eskaera eta galderetan? Da patrimonial bihurtzea, gero zesio bat nahi balin bada, edo zer gauza nahi balin bada, inalizateko. Ez dakit horti digozten... Bale. Eskaera eta galderetan espaldin badago, bai lehen bozera maiei bialdutako moduan, badago eskaera bat herritxar baten partetik Larramendiko Arnasaren izenian hitza hartzeko. Orduan, ondo bentzu bagatzue, Joseba Osoa eta emongo jate hitza. Zuek aldeko, Rostegizaren aldeko postura erakutsi dozunetik, milkezatik jarrepen eman diozuen gaiari, baina zuen aposto izan zen enpresen alde egitea, ekonomia zirkularren alde egitea, zuen botua argudiatzeko, eta honi ikusten dugu enpresak euren kabuz dihardutela eraikitzen errastegi hauek euren instalakuntzetan, zen eta kristolako lan egin dabit ikusi dabie ez dela bideragarri ez jasangarrisa ekastea Bergarako bezalako toki batetera euren zikinak tratatzeko. Gero hortaz aparte, ikusi dabie Mitekok, Ministerio de Transición Ecológica Espainian, ja esan dauela horlako instalakuntzak pena badago esagotia euren buenapian beha. Horlako instalakuntzak ondakinen plan lurren antolamendu planetan egon behar dira aurre ikusitza. Eta orduan danak euren kabuz hasi die jartzen euren instalakuntzetan. Hortaz aparte,
beste sektoreko enpresa txikizei eskini dutziek euren instalazioetan kudeatzea euren zaborrak. Orduan, gu plantatzen duguna. Sektorian ja hau hola egoera honetan izan da, ze helburu dauka Bergaran bezalako Bergarara ekartzea horako proiektu bat. Horretaz gain, ikusi da galdetu indu tekniko batzuei pena bada, hau peka indogula berba ez dabila aurpegisa emango, bai egonga jenda dituarekin, eta dana daren txuntitutan lagatzen ari garela gure osasuna, gure herritar guztien osasuna, enpresa fantasma baten eskuetan. Enpresa honek ez dauka ondiokan martxan inungo proiekturik. Jendiaren zurrumurroa da, dedikatzen dira bakarrik dirua lortzera proiektuak idaztetik. Eta gu ari ga gure osasuna jartzen pertsona honen eskuetan. Nik ez dut benetan eskatzen dut argitzea zer ari zarete bultzaten eta zertarako. Ze ez digo ikusten inungo erantzun logikorik, zergatik ari zarete hori bultzaten. Eta udal gobernuari bakarrik ebazpen baten zein gare errostekizaren inguruan, eta bakarrik eskatzea berrestia asmoa daukan kontrakoa izanik aurrera jarraitiko borroka. Eta bai eskatuko notueko batzu eta bestei erantzutia eta herritarren ardurak egitea. Guk gobernua izanean eta indako ekarpenetik, aipatzen zinuen eta beste balorazioetan uste dut ez dagokigula sartzerik, baina bai aipatzea guk bere sorrerako momentutik nolabait hirigintza planeamenduan ikuspegitxik landu behar izan dugula gai hau. Eta horretan beti defenditu dugula batetik proiektua aztertu eta txostenak eskaduta gero hondakin tratamenduko planta baten izaera ez eukala, eta horrek bere horretan ja ez eukala kabidarik gure herriko planeamenduan eta bereziki plantatzen partzelan. Aitzatu oso baitza zerbitzu azpiegitura izaerarekin tramitatzen dabitzela beste eremu batzutan eta horrek petesian jasota egon beharko liakela, eta hortan behadoz eta de hecho udalakin zeban defensa juridikoetako puntuetako bat hortik zijoian. Eta aitzatu oso moduan bebai, kontu hau dana judizializauta dago, eta ez ebazpen judizial bat, gutxien ez bi ebazpen judizialen menpe dago. Bat, enpresak bere momentuan udalak emititutako informien kontra jarritxakoa, eta bestia udalak ingurumen baimen bateratuaren ebazpenaren kontra jarritxakoa. Orduan, zentzu horretan, uste prozesu horrek zabali daela, ikusiko dugu zer moten da ben, baina argudiategi tekniko usto sakona dela, nahiko garbiedera esten dela, gure planeamentuan kabidarik ez daukala proposatutako azpiegitura horrek, eta prozedura horren zain gare esan duzun moduan. Berrestia bere momentan hartu dago konpromisoarekin. Ulertzen dugu udal batek ezin dabela besterikin bere aurreko erabakixak defenditzea baino, kasu hortan planeamentua daukagu, plan orokor bezala eta bertako plan berezi moduan, eta horrek azpiegitura hori konpatibila ez dela esaten badabe, hori defendu beharra daukagula pentsatzea eta konpromiso hori berresten dugu. Besterik ezian, bukatzutat emango inuke plenoa. Mila esker.